niretzako personalki izugarri izan zela azkengo dantza. Hemen Euskal Herrian belaunaldi batzuentzako ere bai hala izan zen, eta gero ere nola ez, orduan anaiari bizitza ematen nion berriz ere marrazki bizigunen bidez. Orduan, anai eta gero nila hori neukan pentsatuta azkengo dantza izatea, baina gero orduan are gehiago sakondu nuen gai hori, orduan platatu nuelako nola Ainhoa protagonista elkartzen den Josunirekin. Ainhoaren ahotsa Maria Juizanke jartzen du eta Josuneren ahotsa Itziar Ituño. Orduan biak badoaz toki bat bestere, baina hori Iruñan daudenean elkarrekin, orduan Josunek lan egiten duela eginentzat, bado elkarrizketa bat egitea kortaturi, eta orduan elkarrizketa horretan ateratzen gara Inigo eta biok marrazki bizidunetan. Eta orduan biok bilakatzen gara marrazki bizidunak, eta galderen artean eta erantzunen artean dagoen adale batean gu genukan giroa saiatzen gara berriz ere isladatzen, baina aldi berean ere bai gai asko ateratzen dira, gero pelikulan zehar baita ere aterako direnak. Orduan lotura bat dagoela, nola baiteko dira planteatzea zenbait gai gero joango direnak azaltzen bidaian zehar. Beraz, bai, ez da bakarrik omenaldi bat, niretzako ere eta Jonerentzat eta lan egin dugun askorentzat, gure lagun kuadriarentzat terapia moduko bat izan da baita ere pelikula hau egitea. Horren urte bat pasatu zenean Inigoren heriotzarena elkartu ginen lagun guztiok, eta nik esan nien, kontatu nien, zer itera ginen, eta haie bat egiten ero, baina kontatu nien, pentsatu nuela Gorka Otsoari esatea jartzeko ahotsa Inigoren.